Mesedez, argazkilaria geseri, nor nahi du lehenbiziko galdera egin, mesedez? Bai, hor erdialdean. Zutitu, mesedez? Galdera hau, zuzendariaren zat da, Nikolas Jareskeren zat, gutxienez, hasieran zure filma thriller dramatiko bat da, baina egituratuta dago halako komedia baten modura, bestela esan da. Richard hegazkin batean dago, tartu bat isteko zorian dago, eta gero daukagu familia gizona, bere maitariarekin egongo dena gero. Eta suposatzen dut hori guztia zu kontziente zinen zer ari zinen egiten. Eta horrek logorbiltzen du funtsean filma, alegia thriller ironiko bat da. Bai, nik uste oharpen oso ona dela zure aldetik. Ez, oso oker zabiltza, baina oharpen ona da. Ez, nik uste meritua duela esan duzuna, ze ni Woody Allenen fan handia naiz. Eta haren filme ilunetan ere umore asko dago eta arintasuna. Nire amak gauza asko kontatzu zizkidan zinema gintzaz. Hark zinema asko ikusten du eta esaten zidan, bueno, behar duzu ba oso izar ederrak, hori ikusi nahi baitu jendeak, eta gero umorea behar duzu izan, baita momentu ilunenetan ere. Umorea beti sortzen da bizitzan, eta asko gustatzen zaio Woody Allenek egiten duena filmetan. Bere personaia zirkustantzia muturrekoetan jartzen ditu, eta gutxienez barre egiten dugu, eta esaten dugu, ara ez dut sinesten hori gertatzen nahi denik, baina bai, pozik nago umorea ikusi baldin baduzu, eta uste dut, antzazleek ere oso ongi interpretatzen dutela, antzazen dutela, emozio sorta handia islatzen dutela. Urrengo galdera, mesedez? Jakin nahi nuke zuzendariaren aldetik ea film hau egokia izan ote da, ba burbuila, higiezinen burbuila dela ta, hor drama asko sortzen nahi baita mundu osoan, Espainian ere bai, eta ea film honek izan nahi duen amodio historio bat halako negozio handien giro baten ardian eta horrek daraman guztiarekin. Alegia, zer egin nahi izan du zuzendaria filma egitean? Eta zoriondu nahi ditut bi antzazleak, beren antzazpenak oso onak direlako, eta Richard Gere-ri galdetu nahi diot, ia Oskarren pensatzen dagoen. Nik itzultzailea eman nahi diot interpretariari oso ona delako. Antzez, interpretazioa oso ona da. Bikaina. Ah, tira. Bai, asmoa lehenik eta behin izan zen ba entretenimendua. Ba ikusleak disfruta gozazezan, eta ni entretenitzen nautena gisa ontako filmetan izaten da identifikatzea ba akatsak dituen personaia batekin. Ze nik uste denok ditugula akatsak eta horrek egiten gaitu gizaki, eta oso atsegin du film batean ikustea ba hau bezalako antzezle bikainak, ba esperientzia, giza esperientzia horretan barrena eramaten, bosa jola, zein zail edo ilunak izan zirkustantziak. Bai, egia zinen burbuilarena hor eragina izan da, nik gidoia 2008-2009 hasi nintzen idazten. Amerikako ekonomia inplosatu egin zuenean, eta gero ekonomia globalean. Beraz, gertatutako akats ekonomiko hoiei esker egin ahal izan dut. Baina John Cox, multimilioi duen Amerikar bat da, milaka milioi irabazi dituna, ba egiezinen kontra opustu eginez, eta uste dut urte batean eru mila milioi irabazi zitula. Eta ni horretan nintzen pentsatzen, eta irutzen zitzaidan
Ba, jolasaren erdia zela garai hartan, modu askotan jolas daiteke, joka daiteke finantzetan, baina une hartan deno pentsatzen zuten higiezina ba, apostu ona zela. Baita Amerikar langile ertaina ere, ze arrazoi bitxiren bat medio, haiek uste zuten ideia ona izango zela, mundu guztiak bat diru asko mailegatzea, gero itzutzerik ez bazeukan ere, etxe bat lortzeko. Uste zelako prezioek beti gora egingo zutela, Israelen berdin gertatu da. Arrantzale batzuk inbersilariak bilukatu direnean, eta gauza bera egin dugu hemen bai. Bai, mesedez ez argazki gehiagorik egin. Bai, mikroa ez da bil unionetan. Orain bai. Ez duen pentsatzen. Guk film bat egin nahi genuen. Lehenengo eta behin gidoia oso nazen, bikaina. Eta merito propioa, bueno, gidoia oso nazen berez. Orduan, aztertzen zuen gaia, jorratzen zuen gaiak mundu guztia hartzen du. Eta gero pertsonaiak aberatsak eta miresgarriak dira pertsonaia guztiak eta jakina bihurtzen da are garrantzitsuago guretzat eta aktore garen aldetik filmoa egiteko orduan eta denoi iritu zitzaigun garrantzitsua izan litekeela gure egungo mundurako eta agian jokua aldaraziko lukeela baina film ona da ere filma den aldetik energia handia du indarra handia beraz thriller bada eta nahiko bitxia da halako film bat izatea ba baldintza horiek guztiak betetzen ditunak. Bai, halako burrun batxo bat dago. Kaso, jakin nahi nuke ea gidoi gintzan ea antzazleak irakurtzen zuten eta ea pentsatu zuten inoiz esatea. Ez hau ezin da horrela bukatu. Gisa honetako personek kartzelan bukatu behar dute eta horrelako gauzak. Ez dut uste zalantzan jarri genuen nik errodatzen eginen bitartean, baina jarritu genuen filmatzen zer gertatzen den azken ebakiaren ondoren. Bai, ez da behatzen ari da, eta baso, Susanek ez du ulertzen filma inondik ere, eta ez du ulertzen gizonezkoak eta emakumezkoak. Ez nintzateke, inoiz jungo afari hortara papera sinatu ez balu, eta afaria eta gero behar bada, hain da xarmagarria, non agian, ba, oporretara joaten garenean, agian, baina beak, sinatu inbehartzen dokumentua. Eta gero ateatzen da, eta jo egiten du, eta gero prentsa, eta nik esaten nion, bai, nola? Ez ni asteak daramatzat honetan, ez galdera gehiagorik egin horren inguruan, ze beti asarretzen gara, ikusi duzuen bezala. Ez, norbaitek dauka zerrenda bat, kartzelan dauden, krisi dela eta kartzelan dagoen jendearen zerrenda bat, bueno, Madoff baino bez dago beste inor, eta horretik gauz asko gertatu ziren. Baina, sistema judiziala, botere judizialak ez du ongi funtzionatu gurean. Ez dakitala gertatu den Europan, baina estatu batuetan behintzat ez du funtzionatu. Eta persona horietako oso gutxik, galdu zituzten milaka milioi dolar beste personen batzuen dirua zena. Batzuek ez zuten kartzelan bukatu baizik eta gobernuan lehendakariak kontratatu zituelako hemen ere gertatzen da. Europan ere jende asko bukatu du kartzelan? Hori zuentzako galdera da, ez? Inor ez du kartzelan bukatu, ez da? Eta Lehman Brothers-eko jendea, bankuetako jendeak milaka milioi dolar galdu zuten eta handik 12 hilabetera beste enpresa batzuetan zeuden zuzendaritza garaiko postuetan
eta bonusekin, eta... Baikaso, egunon, zorionak delei. Galdera, Richard Gereren zat, dantzatzea... Bai, grabatu egin behar dut, bai? Orduan, tokatzen zaizu dantza egitea sentimentuekin, negozioekin, justiziarekin, pertsonaia konplexu xamarra da, ez, esango nuke. Eta haietako zeinekin geratuko zinateke? Nik uste dena gordeko nituzkela. Hau bezalako paper bat antzezen duzunean, bi aukera dituzu. Edo txarrarena egiten duzu, te handiarekin. Eta nik uste dut hori topiko bat dela. Edo bestela gizaki bat antzezen duzun. Eta pertsonaia hauekin dagoen aukera zan, edo gizakiak antzeztea gure akas guztiekin. Edo monstruak ere bai. Baina ez soziopatak. Eta horrek ekartzen gaitu lehen galderara, nik uste garrantzitsua zela aurkitzea zer zan pertsonaia horretan xarmagarria, aurkitzea bere barruko Bill Clinton hori nolabait esateko, alako modu bat aurkitzen duena igeri egiteko sortzen zaizkion arazo hoietan guztietan, eta azkenean garailea da, eta historia honek ez luke funtzionatuko galtzaile batekin. Bizitzan bezala guk nahi dugu beti irabazi. Baina aipatu dituzun ezaugarriak nik uste beharrezkoak direla edozein pertsonaren historia kontatzeko. Bigarren galdera, Susan Sarandorentzat izango litzateke, nahiago zenuken paper gehiago izatea filmean, zeren eta niretzat oso paper gutxi daukazu film honetan. Ara, eskerrik asko. Tira, agian, oporretan ikusiko gaituzu, diruak endu dio danean, eta robelora joan gaitezke, eta bigarren parte bat egin genezake. Baina, nik uste nire personaia Richarden historiari laguntzeko, zehola idatzita, eta ni pozik negoen, familia parte hartzen zuelako ikusi hortan, zeren eta denbora gehienean, historia finantzario hauetan ez dakizu inoiz gertatzen den etxean. Beraz, interesgarria iruditu zitzaidan nikek mundu guztiak abaintzen egotea Richarden pertsonaia, ez bakarrik sistema finantzarioa, polizia berazetik, baita desintegrazio familiarra ere. Inoiz ez baitu zu aukera ikusteko ze gertatzen den pertsonaien familiekin. Madoffek dirua galdu zuenean, esate baterako zen olako elkarrizketak izan dute zituen familiarekin. Ondorio asko izan zituen, baina eskerrik asko. Nik esan behar dut ere, nik faltan hartu dudala. Nik ez, dio Richardek. Baina tira, gero, muntaia aretoan, estena askoz gehiago daude, gero ebakiak izan zirenak, kendu zirenak, baina Susanek esan zuenan. Ez daukagu Susanen gehiagorik hemen. Eta bigarren partean, Arbitrage B, iruzurra B, ba hortan ikusiko ditugu horiek, bai? Susanek gauza interesgarri bat egiten du. Bea da ahots moral indartsuena filmean. Oso hurbil dagoelako pertsonaia nagusien gandik. Baina bera ere, bere aldetik, borrokan ari zen horretarako, eta bere pertsonaiaren indarra ez da... engaina dezakezun persona bat, inundik ere, zaberatza da eta konplexua eta oso sakona, modu askotan. Bueno, bai, oso nahi zan da esan duzuna, nahikoa da, nahikoa zaik. Ez, baina, bera, prest zegoen aitortzera, ba, emakume oiek ere sisteman harrapatuta daudela, eta berak ere ez du bere aberastasuna eta ongizatea eban nahi, amore eman nahi. Poliziatik hasi zuzen personaiaren garaino, mundu guztiak akatsak ditu, eta mundu guztiak konplexua da. Galdera hau denentza da, lehenik eta behin zorionak, filma bikaina da, bigarren aldiz agertzen zarete ezkonduta film batean, jakin nahi nuen,
Zer modu duz den elkarrekin lan egitea, ze guretzat opari bat izan da. Oso maite zaituztegu. Estena oso korapilotsua da, filma oso gogorra da. Baina zorionak hala ere, estenaren bat errodatzen filmatzen zaila izan da. Bueno, esan duzunaz pentsatu duzu, eta pertsonaia guztiok asko ensaiatzen dugu. Nik eta bilok asko lan egin dugu elkarrekin, astetan barrena. Aste betean jardun genuen pertsonaiaren inguruan, ba, ensaiatzeko, elkar ezagutzeko, pixkana-pixkana, ate bat hartuta, eta elkarrekin hitz egiteko, nire gustatzen zait horrela lan egitea. Ez dut gogoan, Susanek eta nik ez genuen asko lan, ez dugu lan asko egin elkarrekin, ze suposatzen genuen, bueno, badakigu nola egin behar den hau. Eta senez, badakigu, bagenekien zeinek ziren pertsonaiak, bueno, norbaitekin lanean ari zarenean, da, hobetzen zaituzte personekin lan egin nahi duzuekin, eta Richard Bietako bat da, bera ona da ere, film osoa ikusten duelako, bere globaltasunean, baina batzuetan lanean ari zara persona batekin, bakarrik bere antzezpena, interesatzen zaiona, eta ulertzen ez duena, nola funtzionatzen duen film osoak, eta abantaila da, izegotea beti, ba, film osoa ikustezakeen persona bat, bera, zuzendari ona izan ziteke, gauzak nola funtzionatzen duen ulertzen duelako, baina historia dugu, sortea dugu, guk bizirik irauten dugu New Yorken azken urte askotan, eta parte horrek ez gaitu kezkatzen, eta ez dut kezkatu behar. Nik badakit berak eutsiko diola, naiz eta ni oso indartsu ez egon, eta oso divertigarria da. Ez da oso divertigarria beste antzezle batea azkezkatuta egotea. Eta nik uste ezkonduta egonten personak interpretatzen dituzunean, nik neure bizitzari behiratzen diot, ba modu desberdinean tratatzen duzu jendea. Gauzek mugimenduan funtzionatzen dute, ez zaude hor, gauza asko gertatzen dira, ari dira gertatzen, baina aldi berean adierazten ari zara zure bizitzako parte dramatikoak, hori oso sakona da, eta gutxitan aurkitzen duzu aurrez aurre. Susanek eta biok ongi ezautzen dugu elkar, eta filmeko parte handi bat agentziala zen azken eszenaraino. Baina hartan aurre egiten dit, eta ordun eta egoerari buelta eman nahi diona. Baina ikusten duzu beraz, ba, persona horiek elkar ezautzen dutuela. Eta beren larrua zalean daudela, beren gorputz eta beren espazioan. Urrengoan egin nahi du film bat, elkar ezagutzen ez duguna, eta bilok txarrak garenak, eta flirteatzen ari garena. Norbaiteko aldi badauka gidoi hori, hori egin nahi dut. Niri divertigarri izan zen honako hau. Sinetsi edo ez, baina bera izan zen, harremantan jarren zen lehen persona, nik ongi gogoratzen naiz. Eta ez nukan ezer idatzita, bai, gidoia irakurri zuen pixka bat, oso ezaguna da, ausartzen delako gauza asko egitera, ba, hasi berriak diren zuzendariekin, Richard bezala. Eta seguro gidoia asko irakurri dituela, beraz, elkartu ginean, Richardek gidoia ikusi zuen, eta esan nun, bueno, zer irutzen zaizu Susan? Eta oso ongi irutu zitzaion, eta Susanekin ere berdin. Beraz, egun pare batez nire etxean elkartu ginen, eta esertzen zirenean, halako jariokortasuna zegoen bien artean, bat batean, itzuliko balira bezala, halako elkarrizketa batera, duela 20 urte hasitako elkarrizketa batera, eta oso politia izan zen kimika hori ikustea. Eta behar bada ez gaude ados, ez dakigu, asarrate baitezke, eta dena baina hori garrantzitsua da, ze lanean ari zarenean gai baten gainean, niri gustatzen zait, ideiak ekartzea, baina ez derrigorrez. Hoiek ez dira derrigorrez erantzun bakarra, nik niri elkarrizketa gustatzen zait, hortik hirugarren osagai bat sortu dedin. Zer jendea segitun defensiban jartzen da, gauzak ez da behiatu nahi dituzunean, eta nire zatorrek funtzionatu du maila kreatiboan, alako konfiantza sentimendu bat egon da, eta hirurok elkarri entzuten genion, eta harreman horrek, behin arteko harremanak lagundu egin dit, nire lehen filmazelako. Izan ditudan ezkontza onenetako bat izan da dudari gabe. Bai, nik ere gauza bera esan nezake. Zenbat aldiz ezkondu zara? Ez nahiz inoiz ezkondu izan. Nik loturak edo harremanak izan ditut, bikoteak. Eta
Eta hori bakarrik gertatu behar du eskerrak bizpairu hilabetetan filmatzean. Egunon, Susan Sarandoni eta Richard-eri galdetu neniake, esan dezue, ustelkeria sentimentalaz, finantzarioaz, hitz egiten duela filmak. Eta galdetu neni zuek, zuek kausak defenditu dituzue, eta zuek uste duzue, lehentasun bat ezarri behar dela gora, ekonomikoki gora egiteko, eta bidean hilotzak ustea, derrigorrez? Eskerrik asko. Ez, ez, erratik izango litzateke beharrezko hori egitea, ez, ez. Nik uste, hau errepublikar oso intertsuekin ez dabeiatu izan dut, ez hau zentuzue politika amerikarra, errepublikarra kezkatuta daude giroarekin, eta demokrata kezkatuta daude nola zaintzen ditugun behartsuak. Eta dina hori da gure herrialdean dugun dinamika, oso indartsua. Eta errepublikarrekin ez dabeiatzen dudanean, bueno, Amerikarrak ez daude arrakasta eta dirua duten personen aurka, baina mindu egiten gaitu alako zikoizkeria, diru asko irabazten duten personen zikoizkeria, ze unibertsoa ez da alako geiketa zero bat, munduan behar duguna oino askoz gehiago dago, baina mundu finantzarioa eta persona aberatsak, alako geiketa zeroko jolas bat bilakatu dute, eta gozatzen dute jolasa ala eginda. Baina ez da horrela, Arabak aldatu beharra dago, eta esan behar dugu ez gaugula jokatuko arau hoien arabera. Nik uste mundu guztiak nahi duela gauzadik onena bere familiaren zat, familia zoriontsua izan dedila, seguru bizi dedila, eta izan dezala. Ba, fisikoki behar den bat dirua eta elikagaiak eta lusu nahikoak, baina familiaren definizioa desberdina da demokratetzat eta republikarentzat. Demokratek ikusten dute familia hitzaren definizio zabalago bat. Errepublikarrek berriz, berriro ere, errepublikar batzuk ezagutzen ditut osoenak direnak, baina filosofia bestelakoa da. Eta nik uste, bermultzokatu egin behar dugula, eta lehentasunan behar zaila gauza askori, ez da galdera politikoa bakarrik, eh? Estatu, hori barne kontu bat ere bada, estatu batuetan, polarizatu eginda egoera inbeste, non ez gaude aztertzen ari galderaren oinarria, eta galdera filosofikoa da, eta ona litzateke, ba, Dalai Lamak esaten duena, ba, bestearen lekuan jartzea, eta bar. Eta ordun maila filosofikoan aldatu beharra dago, gure bizitza labur honetan. Ez dakit galderari erantzun diozun, baina diodan. Baina film honek finantzen mundua aztertzen du, baina ez du funtzionatzen horregatik. Zer ikusia du harremanekin, kontua da ikustea, personen barne alde ikustea, haien motivazioa zein diren, zer nahi duten, nola definituko zenukete haien zoriona. Eta gero eta urbilago egon tipuaren gandik, horrek ez zeukan zer ikusirik diruarekin, funtzionatuko luke dirurik gabe ere, eroso bizi nahi du, baina dirua ez da nahikoa, jokua da berez, jokua. Aur baten kontua da, jolasean egotea eta dana galtzeko zorian egotea, baina ongi dago ba, gutxitan galtzea, baina ikusten dugu galtzeko zorian dagoen une batean, gauza askotan galtzeko zorian, baina ez dut uste harremana duenik, zer ikusia duenik diruarekin, eta uste dut baiet hori gertatzen zaiola diru asko duen jendeari jolastea gustatzen zaie, jokatzea, dana jokuan jartzea. Ezak izen diran persona horien, amak nola hasi dituzte persona horiek horrelakoak bihurtzeko. Ezin zaie erantzukizunak endu. Ze, amek nola zaindu dituzten kontuan hartuta. Baina nik uste, postu garai nahikoak ez daude emakumeentzat, gizonek dituzte gehienak, umeak ere bai, baina nik uste batez ere gure seme alabek
Bueno, nik ez dakit zer gertatzen dan gerora horrela buka daitezen. Bi galdera egin nahi nizkion. Andinaia, konzeptu positiboa da, amerikarra eta mendebaldarra. Baina zikoizkeriarekiko marra nik uste krisialdi honetan gainditu egin dela. Zuentzat, ze gertatu da, noraino zen andinaia ona, eta ez ote da gertatzen errealitatean, herritarrek barkatu egin dutela krisia nola baitu, lertu dutelako nahi handitasuna eta zikoizkeria gauza bera direla. Hori lehenbiziko galdera. Eta bigarrena Richard Gereren zat, eta zuentzat, zuen personaien eraikuntza fisikoaz, zu mugitzen zara alako arrokeria batekin jigolon bezala, duela urte asko jigolon bezala, eta jakin nahi nuke nondik ateratzen diren mugimendu horiek alako errealtasun ematen diotenak personaiari, eta zorionak oso ongi egin duzu. Nik gauza bat esan nahi dut zikoizkeriaz eta andinaiaz. Nik uste Richardek aipatu duela lehen, joku ia adiktibo bat da boterearena. Zikozkeretik arata abodoan az, persona hoie gehienek diru desente daukate. Zikozkeriazkoa da, ba, jarraitu nahi izatea diru asko eta asko irabazten, baina oinarrian dago, funtsean dago, Carter eta Richarden arteko estenan ikusten duzu biok gozatzen ari direla, nahi dutelako elkarri elkargain ditu. Hori hor adikzio bat dago, boterearekiko eta jokuarekiko adikzio bat. Eta zu nola zabiltza horren modu sexian eta... Bueno, bani jeikita eta paseatu egiten dut, bai edo ez, bar. Badago gauza miresgarri bat, dirua irabaz nezake, ja paseatzen, nik dirua irabaz dut, ja... Tibetar budismoan mamu gosetiak du izena. Berraragitu egin zaitezke eta hurbildu infernura eta sufritu. Aho txikiak eta sabela handiak dituzte eta ez daude inoiz asebeteta, ezin dute inoiz nahikoa sartu ahotik, eta hori da beraz infernuko guneetako bat mentalitateari dagokionez, gizaki mentalitateari dagokionez. Eta hori izugarria da sufrikario mota hori, alako nortasun batek dakarrenak. Bueno, nire galdera asko egiten dizkiate, bueno, monstruak dira eta gaiztoak eta... Baina nik ez dut inor ikusten gaizto moduan edo txar moduan, ez dut inor ikusten redentziotik kanpo dagoenik. Nik uste aukera asko daudela. Borondate, pertsona hoien borondatea eta nahia baldin baduzu, pertsona hoiek bezala, eta talentu hor eta gaitasun hori zuzenduko balitz, planeta osoarentzat oso ona izango balitz litzateken zerbaiten handi, ba ondo litzateke. Bill Gatesari ikusi dugu, aldatu behar izan zuen. Alako batean, ez zizun ez da $5 ematen kalitatea hobetzeko. Gazte egia nintzen horretarako esaten zuen, baina zen bakarrik beraren gana, bere familian gertatu. Inork ez du eragin handiagorik Bill Gatesek baino eragin handiagorik planeta honen osasunaren alde, baina gertatzen da personek aldatzea eta arduratsuak bihurtzea, eta hori beharrezkoa da guk aldera bargatu aurrera egin dezagun. Baina nik uste gaiztoak ere badaudela. Dick Cheney's, munduko Dick Cheney's Cheney-ak, ez dut uste horiek bizizkora aldatuko direnik, baina persona batzuek ez daukate empatiarik. Batakit ez duzula sinesten, baina familiak empatia dute beren, hori, alako pentsakera tribal bat da. Txakur bat baldin baduzu eta ez baduzu ongi tratatzen, bat zertarako daukazu. Ez dakit, sentimendu hori, jendeak badu sentimendu hori.
Nik ezautu dudan guztiek daukate maitasunaren eta empatiaren haziak berengan. Baina desoreka bat dago munduan. Bueno, baina hori beste kontu bada. Baina hori ez datxekio gure nortasunari. Bueno, itzaiten izanetan ez horretaz, pentsatzen hasi naiz eta arestian, monopolian, ibili naiz, jokuan, eta Parker anaiek idatzitako arauak irakurrita esaten dute, gogoan hartu, irabazi alizateko, ez duzu bakarrik dirua pilatu behar. Lortu behar duzu, beste guztiek ere erreka jotzea, beste jokalari guztiek erreka jotzea. Eta nik uste, hemen sinestezina dena dela, Amerikako estatu, barkatu, arazo ekonomikoa gertatu dira, boterean dagoen jendea, bat dibortzatu egin zirelako egiten ari ziren gauzetatik. Ideia hura, ba, negozio guztiak direla, ba, mundua hobea izan dedin, guretzat, gure lagunentzat, gure komunitatarentzat. Beraz, dauzkagu iPadak eta kamerak eta gauza digitalak erabiltzen ari direnak gaur egun eta gustatzen zaizkigunak. Eta hor zentratu behar dugu, haiek fabrikatzen. Baina gertatzen den abstraktu hori, dirua leku batetik bestera leku aldatzen denean, hori egin behar da, fabrikatu nahi duguna, fabrikatu alizateko. Baina abstraktueki gertatzen denean, eta Robert Miller sartzen denean, ilusio horretan, eta emazteari entzuten ez dionean, beak esaten durean, aparte beste bizitza bat badagoela, eta gehiegi zentratzen dela personai laguntzen, eta bar, ba, gai hori, ba, personia bakoitzaren egoko arazoa da. Mamu gozetiaren nozioa, aipatu dugu, Dibortziatzeko modu asko daude. Eta limusin itxi batean, New Yorken, edo zure jet pribatuan egan egitea, modu asko daude zure burua bakartzeko eta inguruan gertatzen denetik bereizteko, eta horra zuzendu filma, eta horretaz hitz egin behar dugu, orain ari garen bezala, berak dauka paseatzeko eta mugitzeko modurik onena negozioa. Zergatik uste duzuko tratatu nuela. Badago brasildar bat, oen dela urte batzuk, ez asko, bazen kritikari brasildar bat, eta ark esan zuen, paseatzen da halako beltxarga bat baliz bezala lorategi batean. Eta, bueno, esaldia mirasgarria ematen du, eta behar bada beltxargak bestelako dira Brasilen. Bai, bueno, baina horretan lan egin dugu maila fotografikoan. Ez dugu hobetzen, ez da, beltxarga bat bezala, baina nahi genuen mugitzedin, film osoan mugitzen egon behar du. Baina bizitasun handiko pertsona da. Eta tartu bat du eta beste bat, eta ez du gelditu nahi. Niken jatorrizko kontzeptua zan, ura izango zela azkeneko jokua, azkeneko tratua. Eta uste dut, galdu egin litekeela boterea, horrelako galdu egin litekeela filmaren indarra, baina ez dut irudikatu persona hori geldituko denik bihotzeko eman arte. Eta logika hori, beti aurrera joteko logika hori, eta nik muntaia findu zuenean, argiago ikusten zen, ni beti negoela mugitzen, marrazo bat banintz bezala. Eta hori ere garrantzitsua da nik uste, mugimendua, alderdi erritmiko hori. Beste ensaio batean, aurreko ensaio batean, zuzenek esan zuen, ez dut esan nahi oporretara eraman nahi dudanik Europara edo bizitza hogatzen utzi nahi dudanik. Eta Urretxarek esaten zuen, ez da azken lan bat, ez dago azken lan bat personaia horrentzat. Beraz, dana joan zen bide horretatik eta songi egokitzen da. Ze bizitasun hori eta dagoen arriskua, zergatik apostu egin, ez duzu gehiago irabaziko, 1.8, 1.10 gehiago, zergatik ez. Joan gaitezen ertzera nio, ze hartara mamu gozeti hori bizi sentiaraztea kartzen du.
Jeroen Bol, Suediako egunkari batekoa. Bueno, Richard, oso pozik zaudete gidoiarekin, gogoan dut estenako Leo Igaztea zinatenean, eta pixkana, kontu zer esango duzun, eh? Ez, baina adinaren kontua, gaia oso ongi azertzen duzu film honetan. Toreatzen duzu film honetan. Askotan esaten da, gidoia gero eta interes gutxiago dutela urte aurrera egin ala. Eta ez da beti kasu honetan zurezat bezala. Atzera begiratzen duzunean zure karrera noin arte. Badago lerro zuzen bat, personaia honekin, edo alako bihurgunetsua da, gora eta bera egiten duena. Atzera begiratzen duzunean ze itxura dauka. Ze bat urte dituzu? Zuk uste baino gehiago. Gogoan dut Joe. Ni ez nintzen jaio Joe-rekin. Arrazoi duzu bai. Nik ikusten dut neure burua, ba pertsonaia antzezle modura. Dead Man Walking ez zen gertatuko, liburua aurkitu izan ez banu. Nik garatu nuen ura. Eta gero azken honetan, azken filma, Bernardo Dolos izan zen, Ray Fiennesekin, eta orain egiten ditut, ba paper motxak egiten dituan filmak bakarrik. Eta bai, gora berak izan ditu nire karrera, baina ez dut inoiz errepikatu. Saiatzen naiz inoiz ez antzesten personaia bera. Persona batzuek halako karisma dute eta interesgarria dira, non beren burua interpretatzen dute behin eta berriro, baina ni ez naiz horrelakoa. Niri gustatzen zait personaia desberdinak interpretatzea, batzuk ondia dira, beste batzuk txikiak, batzuk hasi berriako zuzendare dira, beste batzuk frankiziak dira, baina ikasi nuen Inglaterran duela urte asko, ba antzezleek antzeztu egiten dutela, eta ez duela merezi estrategia bat izatea, hau da, bilatzen duzu interesgarria dena antzerkian, dena delakoan. Personaia handiak edo txikiak, nire karrera ez da oso ortodoxoa izan, baina oraindik hemen nago, beraz ez naiz kexatzen. Richardek ez du erantzun. Bueno, nik esan dako gauza bere esango nuken. Halako kopiatzailea. Ez, erantzun egingo dut. Ez gaude ados ezertan, beraz kontrakoa egingo dio, kontra egingo dio, berriro ere. Duela bost urte, eh? Hona, bost urte, ez? Hene, nola dihuam, denbora. Film bat egin zen duela bost urte, atzera begirako bat, nik interpretatutako personaia guztiekin, eta personalki Donostia saria enteratu zidatenean duela bost urte, oso unkituta geratu nintzen, neure burua ikustea nola azten nintzen, nire filmetako estenetan, eta oso gustatu zitzaidan, hartu ditudan aukera asko bezala. Ez dut ikusten prozesu aldatu denik, harrigarri eritzez, Susanek esatea, jarraitzen duela lanean, eta eskaintzen ari zaizkiola orain gioi osonak, eta egoerak, nik parte hartu nahi dudan egoerak. Nire bosgarren hamarkada da zineman, filmak egiten, eta ez nuen inoiz pentsatu hori gertatuko zenik, nahiko harrigarria da, ez? Baina Susanek esan bezala, ez nintzen hasi, halako diseinu batekin nire karrera ze izango zen, inondik ere ez. Sortea izan dut, pertsonaia onak izan direlako, pertsona miresgarriak etorri zaizkidalako, eta haiekin jarraitu dut, bai, beste norbait? Bai, nire galdera zuzendariantza da, jakinen nuke zerbait poliziaren inguruan. Tim Rothen personaia. Oso interesgarria ikusten dut. Uste dut filmeko galtzaile handia dela. Filmaren historian, arian. Baina jakin nahi dut, ea saiatzen ari ote zinen. Beste, mezu bat bidaltzen. Irudiaren bidez, poliziaren personaia, zen iruditzen zitzaidan oso asarre zegoela, super aberasen aurka, eta pres zegoela ahalegin guztiak egiteko ura espetxean sartzeko.
irudipen emana izenuen poliziaren bitartez, hor persona batzuk asarre daudela, eta pres daudela ahalegin biziak egiteko polizia horrek bezala, hau da, alako batean trampak egiten ditu. Hori esan ezenuen alauker nabil. Ba, galdera interesgarria da egin diazun hori. Sentitzen dut Tim Roth ez dago gurekin, filmatzen ari daunenetan, Rainiero printzearen egiten. Baina, berak egiten duen interpretazioa filmean uste dut zoragarria dela. Ensaioetan gertatu zen, ez zan nik gidoian idatzitakoa eta gurezako hobe. Ze nik gidoian, ba, personaia zan, da leku askotan egokitzen zena, baina ondoan, gidoian, nik esan, bueno, asgaita zen ensaiatzen, eta ordun sortu zen. Baina oraindik ez ginen elkartu, zetan azken unean gertatu zen. Eta hiru egunetan lan egin nuen, eta ez. Eta esan zuen, ez. Zertan nahi nahiz ni hemen, ez. Nik aurraren bilajun behar dut, sartezagun ere neska, beltzarekin, alaba, galteketa egiten dugunean, zergatik ez daukagu benetako konfrontazio fisiko bat. Beraz, Trimek ba alako energia bat sartu dio personaiari, eta nik uste oso ongi funtzionatzen duela filmean, ze egia esan alako pertsonaia indartsu bat duzunean, Tim Roth bezalako, orduan antagonista bat behar duzu, Richard Gere bezalakoa, orduan antagonistak aukera izan behar du espetxean sartzeko, ze bestela borroka injustua izango litzateke. Beraz, ideia hori nik neukan lehen zerriborroa idaztean. Tartun ez da jungo espetxera balore merkatuan dagoelako. Eta orduan ez da inoiz aldatu ensaiotan, nahi zuen luxuzko Rolex bat, hori bai. Beraz, ez dion inoiz galdetu zer esan nahi nuen horrek, baina ulertu nuen. Berak, gutako askok bezala, neurri batean, denoi gustatzen zaizkigu gauza hoiek, osagarri hoiek, luxuzko marka hoiek, hotel onak, jet pribatuak, pertsona batzuek ezin dute argia ordaindu, baina hori da gure kultura. Denok desiratzen ditugu gauza hoiek, ba, ark ikusten du ze perbersioa dagoen hor, hori perbersoa dela, eta gauzak naspilatu egiten ditula, eta hortik ustelkeria sortzen dela. Ideia da bakarrik aberatsak bestelako izatea, edo gaiztoak izatea. Ez, ideia zan erakustea ustelkeria non nahi aurkitzen dela. Eta personak saiatzen direla, alegintzen direla, gartzelara eramateko, eta nora zaramatza horrek guztiak, bueno, elburuak bitartekoa justifikatzen ditu. Susanek esaten zuen ensaioetan, bai, jendeak gauza txarrak egiten ditu arrazoi honengatik. Eta Robert Millerrek nahi du gauzako beto joatea, eta alabak ere, neska lagunak ere nahi du gauzako betzea eta ongi joatea. Jimiren neskak ere. Polizia egiten saiatzen ari da, ba, ongi dagoela uste duen hori. Eta amainatu egiten duela, bueno, ba. Bera, gidoia idatzen duenean, ariarekin arazo bat zegoen. Eta, aitortu behar dizut. Nik galdetu nun, bueno, baina ze, arazo batean nago gidoiarekin zegerta daiteke. Bueno, behar badan norbait filmean alda litzake gauza batzu, denak ez du aldez aurretik ezarrita, behar bada manipulatuta, uste duzu poliziak hori egingo lukeela, eta bai, tontoa zara, ala, egunero gertatzen da, polizia etengabeari da gauza kamainatzen, edo Joe Simpson behiratu, Joe Simpsonen kasua, beraz, zintzu izan behar dugu, egiten dugun hortaz. Pensatzen egoen Timekin izan nuen estenaz, Timen interpretazio altzazpena ikustea oso bestelakoa da nere estena, nere bulegoan. Bai, mugatu egiten delako. Ze alde dago? Ze jola zaio iraintzea persona beraz bat? Ez, baina dago pixka bat kikilduta. Esertzen, sentitzen, esertan da alako modu batean, nola, erori, abezela, baina eroso, baina nirekin saiatzen da izaten
oso azkarra, eta Susanekin bezala, bueno, ba, alako zita bat eskatzen du, baina Jimirekin ez, esaten du, fuck you, izorradi, egoera beste, jarrera bestelakoa da. Eta beak bazekien, ignakiela, beak zekiela, beak zekiela, be, eta bar, ez? Baina persona oso bestelakoa da, iku, beste personaiakin nahi denean. Susan, oso emakume indartsua ematen duzu, nik uste borrokatzen zarela, sinesten duzunaren alde, eta zure personaiak ere berdin, orduan jakin nahi nuke, zer gertatzen da familia hoiekin, gaizkile hoien familiekin? Biktima kolateralak dira, eta niri behiratzen dit, gaiztoak, gaizkileak esaten duenean. Zer dira, biktima, gizartearen biktima kolateralak? Ba, nik uste zure galderaren lehen parteari erantzuteko, zein zan lehenbiziko partea? Ba, jakin nahi nuen, soziopata da, bera, emaztea gaiztoa da, ez da soziopata. Ez, soziopata esaten zunea zesan nahi duzu. Ez, soziopata, baina behintzat jokalari bat, bai, jokalaria beste gauza bat da. Ja, pensatzen dugu horrelakoak direla, baina azken batean emakume horiek bazekiten une oro zer gertatzen zen eta erabaki zuten emazteak gordetzea. Beak, beti daki maitalearen berri, baina hainbeste denbora bizizarenean persona batekin batzuetan halako negoziazio bat gertatzen da. Eta nik uste emazteak oso maite duela eta alderantziz. Badaude alako transgresioak beste emakumeekin, eta badaki kaltetua izan daitekeela, baina tratua da emazteak uste du alabari inozentziak endu diola, eta horrek ekartzen duen behien arteko austura. Berbada, ideia ona izango liratzateke beste emakume horiek izatea ez auskeraren arrazoia. Emaztea alabaren alde ari da borrokatzen. Eta horregatik azkenean hori gertatzen da, uste. Ezin dugu mikrofonoa, mesedez? Zer gertatzen da familiarekin? Ba, nik uste gizon horiek ez dutela Marov, familian, semea bere buruaz beste egin zuen, emazteri ezak izan gertatu zitzaion, baina badago sentimendu bat, negozia munduan, jendea libertadeak hasten ditula, baina harrapatu izan ez balute, itzuliko otelukeela dirua, ezan behartzuei dirua lapurtzenari beha berasteko, ez, pasatu egin zan alako batean, eta ezin izan zuen, oker zegoen, baina aldea dago alako libertateak hartzen duen persona baten eta existitzen ez diren etxeak saltzen ari diren personen artean edo emakume atxoei lapurtzen dienak, dietenak eta bai soziopata dela esaten da edo tirano bat, baina logika finanziarioa jarretzen badiozu, ba, beak negozio bat sortzen du, akats bat egiten du, oso kostagarria, oso baliotsua, eta hor austura bat dauka, eta hor dun austura finanziario horri betetzeko diolua mailagatu behar du, eta gero nahi du, enpresa saldu, hor dun dirua hartzen du, emango zioten dirua, bi jet bat erosteko eman zioten dirua, hartu egiten du, eta erabili mailegu hori itzultzeko. Beraz, Robert Green Miller ongi aterako ziren transakziotik, 525 milioiko onurarekin, etekinarekin, eta orain bizitza bilatu beharko du 75 milioiekin bakarrik, kolpe ondila familiaren zat, horratx. Baina beraz da, ohiko lapur bat, kontatzen ditu alako gezurrak, eta bai egiten du, baina azkenean, filma ez dizuet dala kontatu nahi, baina
baina bere arerio enpresarialak ba joku berean dago eta divertitzen dira elkarrekin ari direnean tratutan. Nik ez duke esango txarra denik, krimen odoltsua beste gauza bada. Nik ez transakzio guztiak esplikatzen ari da eta ez dut uste interes handia duenik bere negoziaren gora berez. Pentsatzen du emazteak zerbait gertatzen ari dela, baina ez Bernie Madoff bezala arke, gauza izugarriak egin zituen eta mundu guztia galdu zuen dirua. Eta gero semeak ere, seme alabak implikatuta zeuden ere, ez dut uste emaztea konplizea denik Richarden enpresaren gora bereak direla eta, baina badaki zerbait egiten ari direla, gauza junen bat, urren bat, baina ezin da konparatu Bernie Madoffen personaiarekin, baina gidoian interesgarria da ikusten duzula familiarekin zer gertatzen den eta zein izan daitezken ondorioak, baina Bernie Madoff bai da soziopata, baina ez dut uste Richarden kasua denik. Bueno, bukatu behar dugu hemen, eskerrik asko.